klasifikazio sexual hori, arra eta emea bakarrik faltsua da. Baina zu fisikoki emea zara. Bueno, fisikoki emea naiz, edo ez. Konturatu nintzenean, zeozer nahi izan banuen izan zen, ez engainatzea. Eta guzurretan ez bizizatea, eta horregaitik hain zuzen esan nion. Lehen da bizi, bai, Ainhoa. Eta gero, semeari eta alabari. Talde honen berezitasuna da, publikoki gay aurkezten diren jentea dagoala. Camaleons leones en la cama esaten dan bezala, ez da broma horrekin hasi ginen. Eta lehoiak zelaian ere bai? Zelaian berdin. Ahí dentro entras igual de fuerte, te pintes las uñas o no te las pintes. Aniztasun sexuala enpresa mundura iritsita dago? Aniztasuna iritsita dago badagolako. Askatasuna zoritxarrez ez dago. Kosta egin zitzaizun? Esatea zure inguruan edo zure familiari? Ez, baina onartu behar dut ere, kontrako jarrerak ere bosta sola zitzaidan. Batzuk dakaten diskurtza da, ni lesbiana baldin bana, ez hori nire bizitza pribatu da eta ez diot inori kontatu behar. Ja, baina zure kasuan gogorragoa bezala da, ez? Nahi askotan galdeude ibe, baino zalde gauzu eta lesbiana baten artin lesbiana bat. Emakume bada, eta nik gizona naiz. Gure gizartean gauza batzuk oso errex entzuten ditugu eta oso errex barneratzen ditugu. Eta horrek min asko egin dezake kolektiboari. Gu psikiatriako manualetan ertetze dugu. Esaten diegu gure gaztetxuei normala izatea heterosexuala izatea dela. Eta hori ez da egia. Ez dago normaltasun bat. Ama ere bazara? Bai. Bi hau zarete amak, ez? Bai, bi ama. Bi ama. PNU-en aserretu zaizu norbait? Ze, ez dakit, orain urte batzuk PNU-en... Nik uste Lizari eskua sartu behar zaiola, eta debekatu egin behar zaie. Ezin dira homofoboak izan, ezin dira matxistak izan. Heterosexuala ez den pertsonatik esegitzen zaigu armairutikan ateratzea. Hau da, hor badagoia diskriminazio batez, zergatikan heterosexualitatea arau bat dalako. Nola sendatu, gaitzik ez duena, zergatik uste du oraindik hainbatek homosexualitatea senda litekeela? 25 urte beteko dira aurten, munduko osasun erakundeak homosexualitatea ez dela gaixotasuna aldarrikatu zuenetik. Gizarte begirada izango da izatekotan sendabidean jarri beharrekoa, eta desberdintasunaren aurreko jarrerak. Eta gaitza uste baino zabalduago dago. Gure eskoletan galdera eginda, gaztetxoen 96% ikusi du noizbait homosexualen baten aurkako irain edo erasoren bat. 16% hipoiren baten lekuko izan da. Sexu askatasun eta aniztasunaren alde borroka asko egin du hainbat elkarte eta gizon emakumeek Euskal Herrian. Zenbaitek publiko egin du bere sexu joera. Aukera aniztasuna ez dadin izarapera kondenatuta geratu. Josebe Iturriotz. Kaixo, Jaime. Hau da emakumeren etxea? Bai, hau da, hemen, Donostian. Zer zaretza hemen entreatzen, zezu bazterren astaldi etxe marrazara, ez? Bai, ja, esan daiteke hemen bizi naizela dela nire bigarren etxea, la lehenengoa. Eta bai, hemen egoten gara, bilerak, ekintzak, tailerrak, hitzaldiak, hemen egoten da gara ni, eta beste elkarteko emakume asko. Haintxe bertan harrapatu nauzu hor lantxo batzuk egiten, batetik bestera, hoxe. Ja, banukan, zurekin aurrez aurre egoteko gogoa, Bai. Ze, oso persona ospetsua zara. Ezaguna. Nola eramaten da hori? Ba ez dakit, jendeak ezagutzen zaitu eta bai nik asko kontatzen dut nire bizitzataz, baina iruditzen zaidalako pertsonala politikoa dela eta askotan jendeak politikaz hitz egiten du bere gorputza hor jarri gabe, ez? Eta nik tamalez, koherentzia puntu hori badut eta... Sexualitatea ere politika da? Noski, sexualitatea izango litzateke gaiik politikoena, jendea ez da konturatzen, baina gure gizarteak gehien determinatzen duena nire ustez, sexua da. Eta nolakoa gara, sexualki, politikoki? Pentsa, pertsona batek jaiotzez, bizitzen duen lehenengo kategorizazioa sexuala da, ez? Zein da lehenengo galdera? Haurdun bati, emakume haurdun bati botatzen diogun lehenengo galdera, zer da mutila, ala neska, ez? Eta gure izen propioetan ere sexua dakagu sartua, ez? Nortzu garen, ez du jartzen ze arraza dakagun. Ia garan kaukasikoak, beltzak, txuriak, baina bai jartzen du emakumezkoak ala emeak garan, gizonezkoak ala emakumezkoak gara gure nan horretan, ez da? Eta zu zertzara? Etiketa liteke edo ze arrak eta emeak? Ba, nik usten naizela gorputz bat, beste batzuekin batera, demostratzen duena
egi biologiko edo egi zientifiko hori ez dela egia. Zientzia modernoak asmatutako klasifikazio bat da. Baina zu fisikoki emea zara. Bueno, fisikoki emea naiz edo ez, esan nahi dut ez dakit X edo XY bat naizen, adibidez. Emetik gertuago egon naiteke, baina medikuak niri begiratu zidanean, lehenengo gauza esan zidan zu testosteronaz beteta zaude. Orduan, testosterona gehiegi badakat agian gizon bat izan naiteke, edo agian alua duen gizon bat izan naiteke. Josebe, baina zure buruarekin gustora bizi zara, ez? Gustora zaude. Bai, baina ni gustora nago nire buruarekin, baina uste dut lan oso gogorra egin dudala hori lortzeko. Ez da erresa, niretzako ni izatea nahiko gogorra da. Hori guztia kontatzea nahi nuke, Habitxu. eta iruditzen bazaizu armairutik atera egingo gara. Vale, ba. Aire piti bat hartzeko. Ez nahi zinez barruan ego, baina primera, guazen. Ja. Josebe, zuri etiketak ez zaizkizu asko gustatzen, ez? Etiketak ez zaizkit gustatzen, etiketa horiek esentzia bat definitu nahi dutenean. Hau da, ni ez naiz lesbiana definizio horretan sartzen naizelako, baizik eta lesbiana naiz era politikoan hori irakurtzen dudalako. Hau da, etiketa erabiltzen dut normalitateari edo hetero arauari kritika bat egiteko. Baina gero nire praktika sexualak ez dira agortzen lesbianismoan. Asko aldatuko zinen zu, ez?